Kaixo nerea. Kaixo, Lander. Ongi etorri Txatxilipurdiko podcast berri batera. Hirugarrena du, ja. Ja, Goiaz bidi egiten, poliki. zu polit, nahi. Gure asmoa izen da, Txatxilipurdi elkartearen inguruan egosten dien gaiak, hitzak emuan erabili, eta ona mai honetara ekartzea, hitzeiteko, eta patxadaz lantzeko. Ideia oso polit, ja, bai. Eta gaurko honetan, dela denboratxo bat abiatu ginoan lanildo bat hartuko dugu, elkarte barruan hartu ginoena. Izen zala, harremanak, konstiente izan, harremanak zela gure eguneroko lanan oinarri nagusia, kontrolatu ginoan tresnak behar ginen zela, harreman horrek alik eta osasuntxuenak eta sanuenak izateko. Eta bilatzen, topen ginoan komunikazio ezberditzakin, eta Nerea Mendizabalekin. Eta gaurko honetan, Nerea Mendizabal gonbidatu du. Esker, nadekin kontatzarren. Eta, ondo eruditzen bakatzu aurkezpenekin hasiko baz, Nerea. Eta ez dut zaitut aurkeztuko nik. Zein da Nerea Mendizabal? Bueno, deskurritzen nahi zen pertsona bat, hendik. Bai, eta horrela, aurkezpenetan, bai gustatzen zait, aurkeztea ikasten, jarraitzen detena, berezikinei apasionatziten gaietan, eta hau da, bai harremanak, bai komunikazioa, hasiera baten, gizarte hezkuntzakin, psikopedagogiakin, alderdi humanista hortan, zentratu nintzen. Eta, hortik iritsi naiz, gaur egun egiten duten lan parte gehienea, bai gurasoekin, irakasleekin, formakuntzak, eta itzaldik, eta ikastarok, eta konpainamentuak egiten. Eta materialak sortzen, bai, ez? Horrek azkenean dedikazio edo implikazio bat eskartzulako. Eta gero, maila pertsonalian dare, gauza asko ez da. Ama, eta una, aizpak, niak, Oso ondo. Balaxen Nerea Mendizabal, gu Nerea Mendizabal esautu ginoan komunikazio esportitzan bitxartez izango zen. Hortan zabizelako, eta zure esan duzu bezala lanan zati handi bat komunikazio esportitzan bueltan, harremanen bueltan garatzen duzulako gaur egun. Zela, topo inzinoan zuen, komunikazio esportitzakin. Esaten hasi nahi zen bezala, bukatu nunean gizarte hezkuntza eta psikopedagogiak, amatasunan deia goizu izan nuanik, ez? Eta... Zuma durtekin, zer zian ama? 24 aurdun, 25 izan zen lehenengo semea. Eta... hor nahi nun baitare ez da, urte horiek dedikatzea, omen zaintzai eta hola. Eta bide batez, bai ordunaldiko prestaketa eta lehendabiziko urte horietan talde, faten parte hartzen nun, eta han, hasi ginen, masajeko aurrei ere, masajeak ematen, eta hortik anetira nu, aur masajeko ezitzaile initzan, eta elkarteko, aur masajeko elkarteko kongresu hauetako baten, goiz baten tailertxo bat jarri zuten komunikazioz bortitzekoa. Ni ordurako esnean ligan eta laktantzien dabar, eta hor aginen liburuak, komunikazioan, darlazioan, eta interes eta motivazio handian aukan, eta horiek lantzen, da jasian izan, baina tailer hori topau nunean, esan nun, hau da. Hemen dago dana, eta oso modu strukturatuan, ulertzeko errexian, eta horko tailer hori eintzan momentuan, han zeuden pertsonekin hasi nintzen kontaktuan jartzen, han bertan, eta, hemen Euskal Herrin, Espainian, ez zeon bat ere erresa, Espainian indikan ez zeon formatzaileik, komunikazioz bortitzekoak, bat zeon kasi Pilar de la Torre amaitze hartzeola, eta orduan arekin, ekarri nun Euskal Herrira, eta gero ni, hilero juten nintzen Madrilea urte askotan, formatzea, eta urte askotan blokeauta egon da, komunikazioz bortitzeko zertifikazio prozesuei blokeauta egon da, baina desblokeau zanean, nik ibilbide luzean okaina, eta motz, askarri izan zen, ez? Alasen topo inzinoan beraz, eta alasen gero,
bihurtu zinan aditu komunikazio esportitzan, aritu. Aditu itzorrek ez, Ja, bai, aditu deitzen baldin badio, hortan, ez da, sakonduetelako, eta hortan nabilelako, eta jarritzelako, bai. Eta liberian, batzutan, ez, aditu hitz horiek, esperto eta adituak, emateu ja, ez, gehala, eta horretik zizu, nio indikan ikasten jarraitzet, eta bendikan ere zailtasun eta gabezikin, ez, baita. Bueno, esan dut, guk hartu ginalako kontzientzia, ostras, gure lanean, gure eguneko lanean, aurrekin, nerabeekin, baina baita gure artean, baita udaleko teknikari, udal aurrezkariekin, basoko gula harremanak, eta harreman askotan, gatazkatxoak zirela ere, eta askotan galduta sentitzea inala nola jokatu honen aurrian, ez? Gatazken kudaketan, edo harreman osasuntxu horrek zela sustatu zela egin. Gabezi hori bagain neukan, elkarte moduan esaten dute, pertsona moduan noski, dukitzen dugulako. Ez dakit gabezi hori, erugitxune hori, antzematen duzun jendartean badagola, ez? Harremanak osasuntxuak izateko, hori, falta jakula, tresna falta jakula. Interesantea da, jena izan galdera, eta, gustatzen zein nahi olakotan ebai, ez jutea erantzun bakar batea, ze ustez bestela ez deula errealitate guztia jasotzen, ez? Orduan, gustatzen zait ikustea jendartean edozeinek, norbanakoak eta baita elkartetan dare, gauza asko aigeala egiten ez bortizkeritik, bale? Bortizkeria ulertuta molesti, min edo distantzia eraikitzen duten edozein elementu, eta beraz ez bortizkeria gerturatzea edo zaintzea edo egiten digun beste edozein elementu. Ez da, orduan, harremanetan, bortizkeritik urruti, ez bortizkerian barruan, gauza asko egiten ditugu modu naturalean, eta esfortzuik egin gabe, eta horra igea, ez da, norbestea eta interesatzen, eta laguntzen, askoa botatzen, eta goxu hitz egiten, eta galdetzen, eskatzen, hori danok egiten dugu, ez? Baina baldintza favorableak eduki behar ditugu, ez da, hori gertatzeko. Eta liberian, gure ez gaudenean, gure honenean, presiopean gau baldin gaude, besteak erresiaz baldin badigu jartzen, eta gero, gehitzen maizkilo, gutako bakoitzak dauzkaun, zauri, patroi, izaeran parte dauzkaun horiek, noski, harremanetan eta elkartetan eta lanbidean, eta harremantzen nahi gehan momentuan, noski, hartetzen zaizkigula bortizkeria deitzen dion jarrera, jokaera, asko baitare. Ulertu aldo bordizkeria zerbait fisiko bezala, ez? Edo jarrera oso bortitza dauzko gurean, ez? Bata bestiakin. Baina hori bai ikasi dugu zurekin bai, ez? Bordizkeria edo bortitz izatea edo violento izatea ez dela horren beste haien nabaria dien jarrerak, ez? Hoi da. Nik, hau ja, maila pertsonalean, ez? Komunikazioz bortitzakin topoin unean, ni pentsatzen uni ez nintzala bortitza. Porque nintzen jartzen agarrasika edo agresio, ez da nire estilua, ez? Orduan, nire pentsatzen nun, ni ez nintzela bortitza. Lehenko zaplastekoa hor jaso nun, ez? Jabetzen, nuntzion eta nolakoa zan nire bortizkeria, nirekiko eta harremanetan, eta, bai? Eta hori izan da niretzako puntu importantetako bat, sozialki ulertzen dalako violentzia, normalean nahiko ados euten geha danok, jotzeo, iraintzeo, agresio, baina bortizkeria askotan isiltasun batean, edo komentario batean, edo xasta hortxe sartzen ditugun, gauza horietan, molesti eta min eta distantzia asko sortu ezagun gauzak dira, Argun hori, claro, eta harremanetan ezin geha horietatik eskapau, eta hor, esango nuke, gizarteare gure paradigman gauzak funtzionatzen, hau Marshallek zatezun, 8.000-10.000 urte dara matzagula, gauzak esti joaztenian nik nahiko nuken bezala, edo lortu nahi deten hori ez datenian lortzen, jotzen deula bortizkeri taktika mota desberdineta, ez? Orduan, honen azpilan, da hon bizio edo paradigma da gauzak ikuste jugulako zer dago ondo, zer dago gaizki, zer da zuzena, zer da okerra, zer da justua, zer da ez da, eta horren baitan, jugungo geha, hartzea, bakoitzak dauzkagun teknika edo taktika, preferituenak, ez? Bakoitzak egingo dago, bere kaldabena, ez da? Aldaer moduan. Eta hemen dago beste gako bat,
zurekin bai ikasi duguna, gure metodo bortitzak, gure harremantzeko modu bortitzak, horrek ere ez dira onak edo txarrak. Eta, bueno, bortitzak izango gara, edo jarraituko izaten bortitzak, alaxe beste modurik ez dugulako, ero momentu horretan hori erabaki dugulako, kontzientzia gabe. Bai. Eta hori da gehien atraitzeiten nahi komunikazioz bortitzetik, ez? Ze modelo askotan ez entzuten deu, eta jarraitzi jugu, ez da epaitu behar, da ez kritika, eta ez izan bortitza, eta ez azarra, eta ez jarri agresibo, eta claro, hori nahi deula, eta gizaki askok nahi deu hori, baino ez da erreala, ez? Hau da, gizaki bezala, nik uste dut humanua, ez? Gizatiarra dela, guantxe bertan esan duzun bezala, momentu batzutan, egoera horrei aurreiteko, ez topatzen estrategi eraginkorra hoikan, kudeak eta hortan, ez? Modu zaindu baten, edo modu aldeuna egiten dugu, ez da, aldegun hortan, ez du esan nahi justifikatua daunikan, eta, ez, aurrea hola jarraitu behar daunikan, baina bai lehenengo, ez, komunikazio bortitzak hortan lagundu nahi gula, ez, ulertzen bortitzak, edo bortizki aritzen gehanean, gure ze arrazoik zerk bultzatzen gaitu, ez, nola zerk eramaten gaitu, aktua duen bezala, eta horrekine ulerkorrak izaten, ez? Ulerkorrak izaten, egoera hortan, lehenengo, pieza importante bat azileik eulako ikusten, ez da? Gizakitanok, gure beharrak asetzeko, aktuatzen edo jokatzen ari galako momentu oro, ez da? Eta batzutan modu torpean egingo dugu hori, eta beste batzutan, modu osasuntxuo edo zaindua hon, ez? Orduan, bizio horrek nei, Lasaitu, iriki eta esperantza emateit, ez? Ez hor gelditzeko, bale, nola danako laite den, nire alaxe gaizkirten dit, gaizkitzen ditut, baina zingo dugu, hau naiz. Ez puntu hortan, baizikan ulertzen maila hortatikan, askoz, ez? Probabilidade gehiago laizkelako, norbeakine, ez? Ondo tratatzen hasi eta evoluzionatzen edo zaintzen juteko beste estrategi batzuen bila, ez? Bueno, komunikazio bortitza, ez bortitza, hortzen definituta. Oso, elkarrizketa azaleko izango, baina, pixkaiz bat egin dugu. Komunikazio bortitzaren gakoa edo helburua ez da, eta hori behin baina gilautan aipatzen duzu, ez dela besteak egingo da hori aldatzea, edo jarrerak aldatzea, helburua ez da hori. Eta helburua plantatzen da, komunikazio bortitzak bilatzen da dela, konexioa aurkitzea, pertsonen arteko konexio hori. Zailena. Azaltzeko, bentzua nahi bentzat, beste gauzak oso tangileak edian, eta bitu, ulertzeko errezari, konexio hori, ez da, kontzientzia jartzea pertsonen arteko konexio horretan, eta niri konexio hau nahi dut, pertsona honekin nahi dut konexio hori zaintzea, eta horretarako baliagarri izan da, komunikazio bortitza. Bai. Nik lehenengo aldiz, hola, konexio hitza, komunikazio bortitzean entzun nun, porque no ez dela konexioa gehiago, teknologiakin da, hasta kipa, hola. Baina konexio hitza neire, hola itezizan, oia, berra, zertaz dijoa hau, nola da, ez? Nahi gustatzen zaite konexio hitza esaten deunean, edo nola bai komunikazio bortitzan barruan bilatzen dana, da bat egite hori, edo sintonia hori, edo topatzea. Izan leike elkarru lertzea ere, ez da? Baina aratago dijoa, bai? Ze konexioan, emateu gaina, konexioan zutanik ameko konektauta, eoteko, intentzionalidade hori dakaun, baina konexioa lehenengo komunikazio bortitzan norbeakin da baitare. Orduan, zezan nahi du konexio horrek, niretzako da, badakat intentzio edo gogo bat, deskubritzeko, ezagutzeko, ikusteko, ez? Zei da pasatzen ere barruan, eta orduan, konektauko naiz nirekin. Eta zertan konektauko naiz? Konektauko naiz nire korporalidadeakin, nire gorputza ontsi bertan nola dago, nire burua edo nire burutazioek mundi dabiltza, konektau naiteke ze emozio dauzkaten, ze desio edo behar edo dauzkaten. Nire intentzioa hori deskubritzen jartzea desberdina da, nik nire buruai esatea baino, venga nerea, lasai omerdezu, eta ondo espresa bertzea hemen, eta berdanak ondo enten itzei zuen, eta berritze egokiak ibiltzei juzun,
Ez, hor baldimanao, hain naiz nire buruai lortu nahi arazten, edo emaitza batzuk, edo jokaera jarrera batzuk eukin nahi izaten, ezta? Eta intentzio oso desberdina da, gauza bat lortu nahi deten, edo, ikusi nahi den, a ber, ui, nola nagoen, ez? Hori nekin konektatzen nahi zen bezala, interakzioetan, edo harremanetan nagoenean, berdin, eta klaro, hau, roi honean, da sintonian, da errex goazenean, errexa da, konexio hortako ez deulako esfortze hondikin, ber. Baina, klaro, zu nahi dezuna, eta nik nahi dena, espaldin bada, berdina. Akietan gertatzen da. Nere barruak, nik zen nahikoet, nik lortzea nina eten hori, zenek pentsatzet nik arrazoia dakatela, zen nik pentsatzen hori dela honena, hori dela inberko zendukeena, inkluso batutan zure bebe arrez, da hor ja, jartzen ez gaina, ez? Hor intenzionalidade hori ez da, benetan, ez, gure artean fusio hori, elkarru lertze hori, sintonia hortan, baizikan, zu aldatzen, zure gandik nik zerbait lortzen, ez? Orduan, bueno, konexioak pixkat, nahi hitz bezala, hitz bezala gehiago laguntzeit, ez? Badakat gogua, edo bakat espazioan ere barruan bestea eta zerbait gehiago ezagutzeko, deskubritzeko, ze horrek eramango nau konektatzea, ez da? Beste aldean ere ze pasatzen nahi dan. Nola sentitzotean, ze esperientzia ukitzen nahi dan, nola bizitzen nahi da, ontsi bertan, berak nahi duna, eta ni nahi ez detena. Piskat hortikan nahi eramaten hau ez, konexio hitzorrek. Bueno, guk konexioa, komunikazio bortitza, bortizkeria, bueno, poliki bagoiaz, ulertzen, edo pixkanak gaiten, geure egiten ere. Claro, komunikazio bortitza, badare tresna mordo bat, harreman horretan trebatzeko, harremanak osantxo iratzeko trebatzeko, ez? Komunikazio bortitza aukeratu ginoanean eta hortan foku jarri joan izen zen, eso zer zehatza plantatzen zebala ere. Oinarte hitz egin duguna oso lainoa gelitu alda, ez? Komunikazio bortitzak laino hori geisten dago eta metodo bat, egiteko modu bat plantatzen dago. Eta hori bai da, igual beste bat tresnak ez da bena eskaintzen. Beste hausnarketa eta konexio bat hori, eta hau zela egiten da. Bai, Lander, nahi hau da, gustau zitzaiana asko, ze nik mentorren gizartezkuntza eta psikopediagiako ikasketetatik, eta hor, karreran, klaro, entzuten lan dute ikasi eta aprobatzen ditula gatazken kudeaketa eta empatia eta asertibidadea, eta hori nik banakin aprobatzeko aina jartzen, ez? Baina gero hori gauzatzen, ez? Praktikara ematen eta egunerokotasunean txertatzen, ni oso motz neon, ez nintzen iristen. Dorun, struktura hori, ez? Sinpletasun hori irakurtzeak orduan zatzula, ala, bera, zer rex, ez? Ikustean, edo horrek asko lagundu zin, ez? Eta leheno esan deun galderekin, esan dizu, bai, oinartekoan haiginean pixkat abstrakto, edo, ez, maila goragoko baten, eta oin hanka jartzen laguntzen diu, ez, struktura konkretu horrekin. Baina beraz importantea konexioarekin esan deuna, porque konexio hori autentikoa, benetakoa, intentzionalidadea hortan ez dakatenean, oain, izin laikeu, gauza konkretu hortaz, eta modeloak eskaintzen digun pauso edo elementu hietaz, hori, konexio hori benetan autentikoa ez baldin bada, oso gauza mekanikoa, hotza, artifiziala, zuerta olaike, eta horrek, ointik eta gehiago urrutiratze gaitu. Justamente, komunikazio bortitzen helburua konexioa danean da, alik eta kalidade konexio altuena sortzea, ez? Eta hitzak, ordu nola hitz egiten mait, eta hola esaten maiot, oso artifiziala edo gelditu daitek, ez da? Inkluso helburua baldin bada hasieratik, ez nik gare egiten, ez komunikazio bortitzaren helburuak, baizik eta beste zerbait, ez? Nire bestea aldatu nahian. Manipulazioan ere, tresna erabilia dugu manipulatzeko. Claro, oso erresa jartzigu. Bai, oso erresa jartzigu, eta niretzako hori da baita, zintzotasunez, ez da, nahi deunean, revisatzen, ni behintzat behin da berriz, revisa ber naiz, nondik hain naiz? Itzak oin oso ondo dakit, hola eta hola eta hola, esaten, ez? Baina hitzoiek zertaz daude jantzita, bale? Bueno, orduan, konexioan lortu nahi dugunean pertsona batekin, gure buruakin, konexioari albidetu nahi dugunean, edo nahi dugunean bidea egin horretan, komunikazio bortitzak
urratxo batzuk eskaintzen duzku. Eta ondo iritzen jatzu, urratxo horrek repasoko. Venga, bion artean jongo geha. Bai. Lehenengo... Nik esango nuke urratxak jarri ditzazkegula orden baten, baina ez dela importantea orden hori. Marxalek ematetu, fokoa ze elementutan jarri nahi deu atentzioa, eta horietako bat izan daiteke, gertaerak edo, ez? Adibide bat jarri aldugu. Bai. Ze adibide. Egoera bat. Bueno, hau seme-alabekin askotan gertatzen zaigu, baina nik harreman pertsonaletan helduekine gertatzen zait. Elkartzen gehala lagun artean, edo etxean famili baskari edo baten gaude, eta, mira, ontsi bertan hundakaun mobila! Eta oin, hortxe geldi genitun, ze hemen oso, mintutzen dituta gaude, eta, baina ze bat aliz gertatzen zaigu, gaudela, eta klink, eta klank, eta, inkluso ez, bueno, bakoitza pixkat gure aira gaudelako, izikan, inkluso, konversazio bat, ai, Marshall, ai, txoin, a ber, ze urtetan koan zan, osesateu, eta berriz ja, hemen dago, ez da, interferentzia hoi itxen. Bueno. Olako gara bat, eta gara horren pertsona bat asarretu alda, deseo oso senti balda. Bai. Egoera hori jarriko dugu iritzen majatzen. Vale. Eta komunikazio bortitzaren urratxo horiek, lehenengo urratxa astatuko guna izango da, behaketa. Bai. Behaketa objektiboa. Vale. Claro. Zor, behaketan ere egin laikeu modu subjetiboan edo objektiboan. Vale? Eta hauek diferentziatzen ikastea importantea da. Ze batutan ez gehiago hartzen. Vale? Imaginau, mugikorra hartzen dezula, eta niz dizut, ostia, Lander, zer respetu falta da hori? Eta, azte naiz kontatzen, ze pasada bat? Eske, kristo respetu falta eukidu Landerrek, porque haiginen, isketan, eta bat, mobil hartzeu, eta hor jarri da bere, eta ni esplikatzen nahi nintzen, eta hori ez da iten. Arduan, kontatzen nahi naiz, modu subjetibo baten, ze hain naizeten zuk zer etzen du niken inber, zer dan, modu generalotan. Orduan, objektiboa izango zen, mentxe dazkaun kamara hauek, guantxe, grabatzen, jaso dutena. Eta zer da jaso dutena? Baitzeiten eginela, eta momentu baten, zuk mugikorra hartu dezula. Eta hasi zehala, mugikorrai behiratzen. Hori izango. Eperi gabe, balorazioari gabe, da, ikustea kamarak zer jarri daren. Bai. Como mucho, igual nik hemen esan dutena, Lander, itzeiten nahi naiz, entzuia zu, lako zerbait esan mandet, hori jaso du kamarak, ez bakarrikan ikusi dana, baizikan entzun dana. Oso, lehen urratxa beraz, behaketa objektiba. Bigarren urratxa litzake horrek, gertaera horrek, niri sortu doztana, sentimendua sortu doztan hori. Bai. Bai. Orduan, aibalimaga ikusten, zuk hori nei ze gertatu zaiten, aibalima naiz behiratzen, ikusiko nuke, nik, ostras, hori gertatzen nian, irritazio, aserre, frustrazioa, sentitzetela momentu hontan, ez? Behiratuko genuke gure ze impactu eukidun honek. Asaretu naiz, tristetu naiz, edo... Frustrau naiz, hori da. Eta hemen diferentziatzen interesantea da, ze batzutan emozioak oso agerikoak eta garbilak dira, baina beste batzutan, eske, sentitzet ez ditela errespetatzen, Landerrek. Imaginau, ez? Inkluso zuri ez debaizut, eske ez naiz errespetauta sentitzen, Lander. Ze sentitzen duzu, ez naiz errespetauta sentitzen. Claro, nola sentitzet jartzet, pues emateu sentimentuta zain naizela. Eta hemen, komunikazioz bortitzak ere, elementu hauetan, bai laguntze digur desberdintzen, ez da? Zer dia sentitzen deuna, eta zer da pentsatzetena. Vale? Porque nahi nizena da pentsatzen, zuk ez diazula errespetatzen. Eta hori ez da sentimentu. Hori ez da sentimentu. Hor ez da ikastaro, sakon bat, baina... Garitxin express, bai. Orduan, nola sentitzen naiz, pentsatzetenean ez ditela respetatzen Landerrek. Ostras, frustrauta, impotentziakin, edo minduta, bale, pues... Lehen urratxa, behaketa objektiboa, bigarren urratxa sentimentuak, hau da, pertsona bat aukeratuta zela sentimentuko inaken, eta gero mendator agian hirugarrena eta klabe dan elementua dala zuk sentitzen duzun, kasuntan ere zuk sentitzen duzun horren azpian, zer dago, ze behar asetu gabe dago, ez? Lander, oinarteko paradigmak, esan digu, ni azarre frustrauta eta impotentzinekin nago, zezuk, mugikor hartu ezu. Zezuk, hori etzen du nimer. Zezuk, ez diazu errespetatzen.
Bale? Oin arte egiten deun lekturak, ematen du gure emozioaren erruduna edo arduraduna edo provokatzen duna bestea dela, Eta orduan komunikazio bortitzak esatigu, ez, kontuz. Gure emozioen ardura edo gure emozioen jatorria gure beharretan dago. Eta horretik esatigu, identifikatzea beharrak izan laikela parteik importanteena. De hecho, gatazketan, gatazkara eramango gaituna hori izatea, ez identifikatzea bakoitzaren beharrak eta engantxatzea estrategietan. Orduan, kasu hontan, nire haserre, frustrazio, irritazio horren atzean, ze naiz aldarrikatzen, ze naiz zaindu nahian momentu hontan, eta ez deten aukizuk mugikor hori hartu ezunean, hori deskubritzen jarri naiteke, ez da, eta izan naiteke, behar badanik, nahi detela, edo baloratzetela, ez da, hartu eman horiek, esanguratsuak, eta konexio hori, eta partekatzeak, eta... Errespetu izan alda? Errespetu ere izan lehike, bai? Kontua da, errespetu hitzak, karga handia daka, bai? Eta orduan, galdeko antzatan, niretzako zer da errespetua momentu hontan, ze esan nahi dauka errespetuak, ez? Eta imaginatzen, pues igual, ni hemen zerbait esplikatzen ebali naiz, eta zuk hori itemazu, mugikorra hartzen bazu, niretzako errespetu izaleke, nire esana, edo esaten nahi naizen hori ere, aintzat hartzea, edo, ez? Ni ere entzuna izan nahi dut, eta orduan niretzako errespetua igual hortik handaka, eta hori igual hobeto. Piskat gehiago esplikatzea, errespetua berdet, esatea baino. Bueno, beraz, behatzen du, objetiboki, gertatuan horrek gure barruan sortu dozkun sentimentuak edo antzematen du, kasuntan pertsona batena, nera zuria, eta sentimentu horren azpian daren azetu gabeko beharrak zintzu dira identifikatzen ditu. Bai, eta behar horiek balore bezala ere izan daiteke, bale? Behar hitzak ere nik komunikazioz bortitzan lehenengo alizora entzuten unean, beharrak, zer dira beharrak, ez? Beharrak, baloreak, anelo, bezala, ez? Jartzen ditugun gauzak dira, eta gaina gizaki guztiok konpartitzen ditugunak. Hor ja, urrats batzuk ja emanak ditu, ulertu dugu egoera. Pero gure, kasu honetan ez, nera zure egoera, ulertu dugu. Eta azkenengo urratsa izango litzake, bale. Eta horren aurrean zer. Eta horren aurrean zer, zeuen ja pasako gineke laugarren elementua da, eskaerak edo ekintza konkretuak. Ze beharretan, normalean, nahaztutzitugu beharrak estrategiekin, laugarren elementu honekin, bale? Eta nik beharretena da, nire esana aintzat hartzea edo konpartitzen nahi ganean, bale? Hemen pertsonen artean konexio eta hartu eman horiek, zaintzea nik behar dut eta hori hola jarri ordez, behar dena, zuk, momentu hontan, mugikorra zibiltzea eta nahi kasu itea. Behar dut esan dut berrize, baina ez da beharra, porque zure pertsona, hain naiz, zuk inberko zendukena sartzen hain naiz, orduan, laugarren elementuan ja bai, eskaerak edo ekintzakin nahi tugunean, oain bai sartuko dugu, ze modu konkretutan, nei gustauko litzeak, nire behar horiek, hartu hemen hauetan, konexio hori edo elkarri, hemen hartzea, nola nahiko nuken, da orduan zaun nuke, ostras, 5 minutu, ordu erdia honetan egoeanean, gustauko litzeak, disfrutatzea, hemen gauzak partekatzen, eta posible dezu, medukora ustea momentuz, eta 5 minutuek nahi eskaintzea. Hori izango litzake, modu ortopediko da angelitu alda askotan, baina urrats guztiak ere, mana bota litu, baitu, mengen dela, zela izango litzake, zuk zela ingo zinuke hori beak eta sentimentuak, beharrak eta eskaera, dana, ze zaliko zinuke? Modu formalean? Modu formalean, bai. Formalean izango zan, ikusteten nian hemen izketan nahi gehala, eta mugikorra hartu ezula, konturatzen eiz ni frustrau iten naizela, eta molestatzetela honek, zenderetzako importantia da. Momentu honetan, nire, gure arteko konexioa zaintzea, eta horratikan posible zen duke, mugikorra ustea itzeiten nahi gan bitarte honetan. Oso ezberdina, esatea, nera beti zabiz berdin, hostia, kendu telefonoa ja bengoz. Bai. Eta haure, esan dut, modu formala, eta gustatzen zaitu bain haure desberdintzea, ze izaleke modu formala eta informala. Eta informala ere, depende, zeinekin hau, ze kontestutan hau, eta ordenal daulaiket, eta, horre, ja, bakoitzak gure jerga edo gure estiloak topatzea ere importantea da baita. Bueno, lauratxak kontauta, espres eta minikastaro askar baten. Claro, kontu da, olako egoerak egunean ziar duzkula
pertsona bezala, ezitzaile bezala, guraso bezala, bikoteekin, lagunekin, ez? Etengabe dukula ditzakiak, horako komunikazio bortitzan trebatzeko. Claro, honek denbora eskatzen dugu eta kontzientziak eskatzen dugu bai. Horregatik guk egin joanean auto kolektibo egin joanean Txetxilpurdi elkartean, guazen tresnak eskatzea, eta bakoitzak egin beharko dau, bere egunerokoan aukeratu non hasiko dan erabiltzen, da non hasiko dan ikasten, da non hasiko dan begiratzen hau. Oso pertsonala dan kontua da ere, ez? Bai, pertsonala eta esan duzu bezala, eta zuen kasuan, egin duzuen autoa bezala, kolektiboa ere. Izena da. Bai, nik uste laguntzeula baita ere, kolektibotasunea ematea, baina batzutan kolektiboan edo, lan esparruan edo gauden zen, bestea ez da oprest, eta orduan, claro, importanteena, gure izango zen ez. Kasu honetan, erabili deun ejempluan izango zen ni neu, bai? Baina nik hau neria argitzetenean, interesantea da baita ere ikustea, hau da nahi paezatzen nahi zaitena, eta guain, espazio badakat edo disponibilidad badakat baita ere, bestea ize pasatzen nahi zaion ikusteko? Zelander mobil hartu bazu, zeozatik hartu bezu baita ere, zeo zer gertatzen zitzaizun, beraz hori ere, lau urrats berdinekin eukiko genduke ikustea empatia deitzeala. Lehen oin detena, eta esan deun formalean espresatzea dakaten hori asertibidadea izango zen, eta bestea, guain, nahi hau pasatzen zait, baino, eta bestea da, empatia deitze dion hortan, Marshallek ere lau elementu berdinekin laguntzigu, ez da, ikusten, ostras, mugi hartzen ez denean, igual, zeuze urgente dakazu, edo igual, konversazioa, aspermen edo nekatxu egiten nahi zaizu, eta igual nahi zu pixkat, ez dakit, ze pasatzen nahi da, olako zerbait gertatzen nahi zaizu, gustako litzaizuke tal, hau bestea. Empatian, importantea baita ere bestaldeko hori ikustea, eta guain izan dezuna kolektibotasun hortan, ez da, pertsonalki gertatzen zaitena, nik laiket nahi gertatzen nahi zaitena, eta zuri gertatzen nahi zaizuna. Kolektiboan edo bestalderdia ez da honean, gai hauetan sartzeko, edo profundizatzeko, edo ez daulako, horre, ni neu pertsonalki badakat alderdi hori, lantzeko edo ikusteko, porque batzutan jartzen, eske bestiak ez bau nahi, nik hemen ezin dut zerrein, bestiak ez bau hitzein nahi, nik ezin dut bestiak hitzein, bestiak nahi izango beharko balu bezala, edo bestiak ez bortizki etorri beharko balu bezala, nike komunikazio ez bortitza aplikatzeko. Eta hori ez da hoian ere esku, ez da, orduan, uste parte importante badala, esan dezuna, norberak norbanakoak indezakeguna, kolektiboan ere indezakeguna, baina kolektiboa edo besteak ez badaude ontarako, oindikan, guk jarraitu ezakegu, besteai nola behiratu nahi diogun, ez da honean prest. Entzutze empatiko hori, aplikatu aldugu, ero jarri aldugu martxan, ez? Hoi da. Gure esku dago. Hoi da. Bale, adierazpen zintzua, entzute empatikoa, eskar baten, kontuta lagurratxak, espres. Aipatu duzu behin gaixotan elkarrezketa honetan, Marshall Rosenberg. Marshall Rosenberg izen zen, hau egituratu zeban, edo ekarri zeban pertsona. Eta, behin baino gehiagotan, erreferentzia iten jatuzuk Marshalli. Eta Marshallek basokan badauka liburu bat, komunikazio esbortitza, bizizkuntza bat, entzun dutzu gola behin gaixotan dela komunikazio esbortitzaren Biblia. Niretzat, Biblia zela konsideratzenik, bai. Liburu hau euskaratu ginen dela 2008an, uste dut, 21 hasieran, eta hau euskarara ekarri ginoan, eta euskeraz irakurtzeko aukera badaukagu, zer superatzen dauz zuretako komunikazio esbortitzan liburu honek, bizizkuntza bat. Nik uste justu liburu hau ze liburu gehiago ditu, Marshallek, baina hau da, bere modeloan printzipio oinarrizkoiek jasota daudena, gaina kontestu desberdinetan, eta harreman desberdinetara eramateko moduan, pausuak oso ondo argaitzetuna, niretzako da, esan dut bezala Biblia, eta hor mesanotxean eukitzeko moduko zerbait, ez? 40 hizkuntzatara dago itzulita, eta horrekin ikusten zerbait esan nahi dula, ez? Eta horietan, euskeraz ere eukitzea, niretzako kriston
notiziona eta oso pozgarria izan zen, eta bai, eta nik arro, juten naizen lekura, esaten liburuak, eta guen jauzkeraz daukao, txatxe liburu didiazker, Bai. Eta hizkuntza baino gehiago dela, baina, karo, hemen eduki desente dago, eta zu zeukitza horre egiteaz gain, karo, hemen parte hartu zinuan ere, ez zuzentzen hizkuntza, baizik eta zuzentzen, atzean daren edukiak, Juan Batismo ordo badare, adio, bidea. Bai, eta nik uste oso lan bikaina intzula euskeratzen Diegok, bai. Eta euskeratze hortan, alderdi teknikotikan xapo, eta gero bestetikan, kontenido esan nahi, modelo honen esan nahi hortan hitza oso ondo itzulita bali madore, nabardura asko daude, ez dana erresa dana ez ajustatzea Marshallak eman naizun mezu edo zean, eta horre inun nire aportazioa ajustatzeko harik eta hauekien, ez? Bueno, liburuaren portadan, Oiane Sánchezekin zan portadan agertzen dira jirafa eta txakala. Bi komunikazio bortitzaren bi animalia. Metafora bezala estara biltzen ditugu, Marshallek aukeratzen zituen. Kontuko zure pixkat zer dan jirafa eta zer dan txakala? Bai, txakala erabiltzen da, bortizkeria representatzeko. Hemen, kontu handia baita ere, ze pertsona batzuntzako baita ere hemen badago animalia hauekin, zeatikan animalia hauek pixkat, zerbait ona eta txarra bezala zaurditzazkegulako, eta justamente, lehen ozan dugun bezala, ez da komunikazio bortitza txarra dela eta komunikazio bortitza ona, hori da, ez da txakala eta jirafa ere, ona eta txarra bezala, ez? Orduan, txakala bortizkeri bezala erabiltzeko Marshallentzako ezaugarriak zauzkan, asoziatzea ematez iluna hainbat jokara jarrerekin, ez? Adibidez, oso altura bajua, perspektiba, ez? Oso motzean, ez? Zopatzen dunakin, reakzionatzen duen. Askotan beharrezko dela. Bai, eta animali honek ere, bere bizi iraupeneako eskerrak, hola aktuatzeun, eta horri esker jarraitzeu bizitzen, ez? Orduan, bueno, aktuatzeu reakzio hortatikan, edo ospa eginaz, baita ere, ez? Eta hau gizakion eskuntzara ematen deunean, gizakiok ere ikusten deunean, gure etzako importantea dan aspekturen bat, arriskuan dakaula, edo ez da hola, guneko genuken bezala, gure horren alde burrukatzeko modu bat, da eraso egitea, edo defendatzea, edo ies egitea. Orduan, pixkat hori representauko luke, bortizkeri horrek, txakalaren irudiakin. Eta jirafak aldiz, animali bezala, altura, bakigu, animalirik altuena da, eta orduan horreke perspektiba zabal bat eraguntzen dio, eukitzen egoerekiko, eta antenatxua dazka, uinak perzibitzeko, eta gero animali honeke bihotzik handien amendaka, bombea erdiolako oso fuerte, odola goraino. Aiatzeko orduan. Hau, ezaugarri hau ere, gizakion hizkuntzara pasatzen ditugunean, edo realitate honetan, gizakiok jartzen ganean egoeratan distantzi bat hartzen, eta ez hor, sartuta gaudenian, meoi hortan bezikan, distantziekin ikusten, eta intuitzen edo perzibitzen hasten ganean, lehen osan deun konexio hortan, ze pasatzen nahi zainei, nola da, ozatik hau eta, eta bestalia ze pasatzen nahi hautea, intuizio hori perzibitzen, jartzen gehan einean, eta gaina, bihotzetik konektatzen gehanean, horrek gizakiok, ez da, plan hortan jartzen gehanean, egoeran elkar ulertzeko, edo espresau nahi detena espresatzeko, besteari epaitu edo erruak botagabe, eta besteari ere ulertzeko, eta empatizatzeko, eta formato hori hortara eramaten gaitu, ezaugarri hauek, eta hortikan ere, egoerak kudeatzea, irtenbideak topatzea, bat dijoan ezera bat izango zen. Ez da, orduan pixko bat, animali honek ere dauzkan ezaugarri horiek asoziatzen eramaten gaitu Marshallek modu hortan erabilizunean. Jirafa eta txakala. Egunerogaz txakal, egunero izan gaitzezke jirafa ere. Sortzen dako... Totalmente. Bilak aigea egunero, seguraski, ez? Eta bilak beharrezko. Bai, eta esango nuke bilak egiten nahi geanean perbada batzuk esango duke baina eske oso txakal nahi, oso txakal nabil. Igual gustako litzeakena, baino, ez? Gehiagotan naho, edo etapa baten naho modu hortan, ez? Baino aziran esan duten bezala importante irutizik baita ere, ez da, aitortzea eta rekonozitzea non hain naizen baita ere, ez da, modu jirafan, eta jirafake lagunduko diula, txakal nabilen
momentu asko edo gutxi hoietan, nire jokaera jarrera torpe hoietan, bueno, nirekiko ulermen hori, eta nirekiko onarpen hori, eta apoio hori ematen, aldeten neurrian, evoluzionatzen juteko, eta txakaletikan, eraldaketa hori egiteko jiraferontzez. Bueno, hortzen erronka, hortzen aukera, hortzen dauko aukera bat, bentsat, komunikazio esportitzak eskintzen dozkuna. Maitzen jomeko asean erea. Bueno, guztuak, baina. Ez da, Peru zema denbora goia zen, ja. Edo, eta marrea paso bat nada ez, baina. Amaitzen joateko, nerea basabiz esan duzu materiala sortzen, liburu dixente argitatu dituzu, ez hitzeintzako, gurasoentzako, gitarra batekin ikusi zaitu. Bai, azken urtetan ja lanea gitarrakin. Lanea gitarrakin. Eta ikuskizun bat beha martxan dago, ez da? Bai, gatazka edo azka, egia zan asko disfrutatzen deun ikuskizuna da. Eta iruditzen zait, formatua ere, bueno, erakargarria dela, nahi bintzat alaiti zait, eta ikustea jundienek edala esaten dute. Bueno, gai hauek azkenian badutelako bere sakontasuna, eta bere pixuak ere badaukate, eta osnarketa, eta norbea ere juten geha, eta nika ondo. Eta, bueno, ikuskizun ontako plato fuertea esango nuke, gai hauek dala lantzea, baina humoretik, eta musikatik, ez da, beraz, kodigo haueken ikustez, bueno, asko laguntzen dutela, eta jendeare, reflejauta, identifikauta sentitzea, baina, bueno, humoretik eta norbere buruatik ere parrapiskateiaz, importantea dela. Ederki, guk liburua euskaratu ginoan, bire laguntzea izan ginoan zeuria hasieratik jarraitzen dugu, txatxirira gerturatzen den ezitzaile guztiek, oinarrizko formazio bat jasotzen dabe. Falta jakuna da, igual, honi egunerokotasunean urtean zehar, ikasurtean zehar, nola emon jarraipena, nola jarri hor, bakoitzaren baitan gelitzen da, neste autokolektibo izan, nola inaldogun hori, proiektoren erdigunen ekarri. Bueno, poliki. Bai, bueno, nik uste parte importante bat, da norbeak, ez da, baina gila da norbeak bakarka egitea eta konstante eta jarraipena ematea, errex deskonektau gaitezkela, eduki berde oso garbi eta eukitzea habitotan, eta, bueno, beste modua da baitere, zuen elkartetikan ere hain, garbi dakazuenean, honekiko apustua egiten dezuela, horrera ikustea ze modutara, sartzea habito txikiak, elkartzen ganean, bilerak dazkaunean, mezutxuak, biskat, hause beha bezala, ez da, olako gauzak, nik uste laguntzen dutela, txak, horre eukitzen, eta... Presente goten. Hori da. Nerea, eskerrik asko, gurtean guztietan bide lagun izatearen, eta gaur kontan, embajada ontan placer bat, gustu asko, eta, bueno, amaitzeko itxura nahi dugu hartzia, bideo podcast guzti hauetan, gure gonbidatuei, kasuntan gonbidatuari, abesti bat eskatu, eta horrekin amaitzea gure podcasta. Zein da segaitxik aukeratuko dugu? Bera, abesti bat bada asko markatu ziana, lastana, latzenena, gustuko zitzaian, eta gaina gitarrakin ikasi nun, eta disfrutatzen un asko abesten, abesti hori. Baina gero, momentu puntual baten, lanketa baten sartutan eonian, lanketa hortan, nola batean abesti hori jarri zan, eta nahi beste buelta bat eman zian, esan nahi edo nik ere bizi nun esperientzi konkretu hortan abesti horrekin, eta orduan horrek ja markauzian asko, bale? Eta beraz, abesti honi badilot, alako takit, kutxuna bet, bai. Ederki, banduritzen bajatzu, honek ere maituko dugu, eskerrik asko, eta elkar ikusiko dugu. Mi esker zuei ere, eskerrik asko, Lander.